euskararen normalizazioa. Normala zer den ez dakit, normalizazioa jakingo dut. Zenbat erronka ditu euskarak? 1, 4, 3, 5, 7, ez dakit? Euskararen aurkako zenbat epai datoz epaitegietatik. Administrazio publikoan lan egiteko ez da euskara jakin beharrik. Kaso cerrado. Gaurkoan, Idurre Eskisabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia elkarrizketatuko dugu. Besteak beste, euskararen eta euskalgintzaren erronkei buruz arituko gara. Baita, euskararen aurkako oldarraldi judizialari buruz ere. Bertsorik ere ez da faltako, Galdakaoko festetako jaialdia eta Atarrabiako ez da kasualitatea saioko bertsoaldiak izango ditugu. Ongi etorri, Idurre Eskisabelen hitzetik hortzerara. Atxalde hon bagatoz, zauriak zornetan, bersoak izan bitez, pintadak hormetan, fasismoa berritu, delako formetan, kale pojipoietan, Gazako bombetan, aspaldion mundua, ez dabil brometan, beste bat sordezagun, karpape honetan. Hendaiako Antxete Irratiak eman digu aterpe gaurko elkarrizketa egiteko. Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia da Idurre Eskisabel. Erronka eta lan asko dituzte kontseiluan, baina euskararen normalizazio eta biziberritzeari buruz hitz egiteaz gain, bertsoarekin duen loturaz ere arituko gara berarekin. Idurre, euskarak eta euskalgintzak zenbat erronka ditu? Esango nuke 11, baina guztia denez 11 bat handia esango nuke. Eta laburbiltzeko esango nuke, badela momentua denok ere jabetzeko euskara minorizatutako hizkuntza bat dela. Euskaldunok minorizatutako komunitate bat garela, eta beraz, horri, esan dut 11 eta batera erantzuteko garaia dela. Eta badugu indarrik erronka horri aurre egiteko? Hor ere uste dut, barne zalantzaz erantzuten diogula. Euskaltzale bakoitzak horri erantzuten diola esanez, flojo gaude, ez gaude. Lehenengo ariketa, esan diezaiogun gure buruari, bai, badaukagu indarra, eta badaukagu indarra gainera egiturazko aldaketak eragiteko. Eta erronka hori, ze bertso neurritan kontatuko zenuke? Ez dakit, baina behar bada 9 batean ariketa zaila baita, konplexua ere bai, baina esango nuke ariketa zail eta konplexuak erronka eta ilusio ere badirela. Ea gaur kontatzeko ditugun guztiak programan sartzen ditugun. Saiatuko gara. Honentza, justu gaur berriako zure iritzi zutabean erditzeari egin diozu erreferentzia, eta nik ari horri tiraka hasi nahiko nuke gaurko saioa. Demagun honintza erditzear zaudela, ama bakarra izango zara, argi zeneukan etzenuela bikotekiderik nahi ondoan, eta jaiotzear den semeak eta zuk soilik osatuko zenutela familia. Entzun dituzu, komentario batzuk, baina azala dagoeneko ondo gogortua daukazu. Erditze gelara norekin joango zaren galdetu zaizu askotan, eta hori ere argi daukazu. Askoren iritzien kontra, baina badakizu asko maite duzun pertsona batekin joan nahi duzula. Eta pertsona hori Uxue da, zure lagunik onena. Uxue, justu honintzak oraintxe galdetu dizu. Uxue, etorriko zinakeenekin paritoriora? Emozionatu egin naiz,
eta begirada laino. Kompromiso galanta da, ardura handia da, hauño alakorik etzidaten, arren eskatu gaur daño, nahiago dut erditze bat, edo zein ezkontza baino. Hau den hasi zen gaur baino, behatzi hile lehenago, joan dira 1000 barren, ekografieta trago, gutxitan sentitu izan naiz, orain baino auskorrago, gogorrazi nintzen baina, kaka eginda nago. Kaka eginda zaudela, zulazai emakumea, zara neska indartsua, sasoikoa eta ernea, eta espresio hori zen, zuzena bezain xumea, lehenengo kaka irteten da, eta ondoren umea. Ondo ezagutzen duzu, erditzeko pelikula, ta ez didazu egingo, une gorenetan burla, ez dut zalantzarik izan, aizu usue sekula, papela galtzen baditut, zuk eutxiko didazula. Irtengo dira odola, okela binegar tanta, eta ipiniko dugu, eskatzen didazun kanta, eta esango didazu, zuk eztarrian marranta, neu bakarrik egin aldot, olako ume galanta. Igual egon behar nuen, momentu honetan lasai, baina oso urduri nago, naiz eta enuke nahi, pentsatzen hasi ezkero, historian garaiz garai, milioika erditu dira, ta orduan ni ere bai. Idurre, jende askok agian ez du jakingo zer den Euskalgintzaren kontseilua. Orduan hori izango da lehenengo galdera, zer da? Kontseilua da Euskalgintza esaten diogun jardun honetan, hau da, nolabait euskararen normalizazio eta biziberritzean hainbat sektoretatik eta eragiletza desberdinetatik aritzen diren erakunde eta eragile horien bilgunea. Bateragune bat da, sektore asko biltzen dituena, etorkizunera begira euskararen normalizazio eta biziberritzea bermatuko duten hizkuntza politikak oinarrituko dituzten bideak markatzeko bateragunea da. Lan horien guztien artean zuen egiteko nagusiak egunerokoan zein dira? Askotarikoak, ezta? Esango nuke garrantzitsuenetako bat bilgune izaera horri berari heltzea dela, ezta?
baina eguneroko zereginean oso gauza desberdinetan islatzen da hori, ezta. Tamalez, ziuraski azken urteetan kontseiluaren jardun ikusgarriena edo herritarrek jendeak gehien antzeman duena edo ikusiko zuena larraldi judizialari aurre egiteko dinamika hori izan da, ezta. Hori da, adibidez, lantzen dugun arloetako bat, baina ez gaude bakarrik erreakzio horretan edo defentsiba horretan. Era berean, egoera horiek gainditzeko eta euskararen normalizazio eta biziberritzean aurrera egiteko hizkuntz politika egokiak proposatzea da gure egitekoa. Eta horrekin batera, gainera, nolabait horri guztiari oinarri edo gihar sozial bat ematea, ezta? Eta Euskal Herria, 3 administraziotan banatuta dago, Euskalgintzaren Kontseilu ere 3 administrazioetako elkarteek osatzen dute, erreza da lan egitea? Ez da egoerarik errazena, zoritxarrez, eremuetako bakoitzak euskararen normalizazio eta biziberritzeari dagokionean, bere momentua, bere arazoak eta bere estatus diferentziak dituelako, ez? Horrek eskatzen digu nolabait lanketa desberdinak egitea, tokian tokiko berezitasun, errealitate eta erronkei heldu behartzaielako, baina era berean, eta hori da gure egiteko garrantzitsuenetako bat, osotasun ikuspegi hori galdu gabe, ezta? Eta zein dira eskuartean dituzuen erronkak? Erronkak handiak dira, euskararen normalizazio eta bizi berritzean ari garenontzako, ze gauzak ez doaz ondo. Euskalgintzatik, aspalditik esaten ari gara, hamarkada bat gutxienez, bidegurutze batean gaudela, geldialdiaren arriskua dagola, atzeraldiarena, minbizia ere aipatu da. Hau da, hitz desberdinez, baina antzeko gauzak esaten ari gara, eta Euskalgintzaren Kontseilutik, justu iazko azaroan, laster urte bete, adierazi genuen larrialdi linguistikoan gaudela. Importantea da momentu honetan berriro ere euskararen normalizazio eta biziberritzearen aldeko indar bat aktibatzea. Eta uste dut momentu honetako erronka nagusia pizkunde berri hori sortzea dela. 9 eta 7 urteko nebarrebak zarete. Zu Maialen arreba nagusia. Atzo igandez, amak esan zizuen etxean. Bihartik aurrera, bakarrik joango zarete eskolara. Atera zarete, etxetik, eta sustrai daramazu zure eskutik helduta. Baina gero eta geldoago doala nabaritu duzu. Urduri doa sustrai. Oraintxe hasi dugu bizitza librea, zu nerean aitxikin nere senidea, konfiantzazko eskua hementxe nirea, zure arreba zaharra da adibidea, nila heldua naizta badakit bidea, nila heldua naizta badakit bidea. Baina sigarenetik bidean barrena jada pasa dituzu pare bat taberna, eta parkean ere zesartu irtena, nik arreba zugan dut konfiantza dena, baina zure eskua ez da amarena, baina zure eskua ez da amarena. Nola gure ama den
sasoiko handere, nere eskua berriz hain txiki hainxe, parketako lumpio lehenbiziko xede, ez du hainbeste inporta sustrai ala fede, pixkatxo bat berandu iritsita ere, pixkatxo bat berandu iritsita ere. Baina irakaslea jartzen badakexu, gero egingo digu nahikoa mespretxu, ta eguna joango ez denez paketxu, etxera bueltatzean zenbat bronka mezu, naiz ziur plantak egin nerviosa zaudezu. Naiz ziur plantak egin nerviosa zaudezu. Ez urduritasunik nik ez dut ageri, arauak esplikatu dizkita makneri, heldu batek ipintzen baditu bibegi, zuk kasurik ez egin bertan gera bedi, eta zebra bidetan egon zaite geldi, eta zebra bidetan egon zaite geldi. Auzoa zeharkatu dugu puntaz punta, ta eskolara heldu gara ezin uka, naiz eta ni nagoen ezin ulertuta, zure motxila nigan erantsi duzuta, zu eskolara zoaz motxila aztuta, zu eskolara zoaz motxila aztuta. Ama alabak zarete, eta oraintxe jakin duzue albistea. Uxuek ez du kartzelara joan beharrik izango, baina 9.000 euroko isuna ordaindu beharko du. Uxue, oso haserre dagoen baztango gazte bat zara. Miren, sekulako pakea hartuta, negar batean amorruz, baina era berean pozik dagoen Uxueren ama zara. Lekaro zen egin nahi den Arozteiko proiektu urbanistiko erraldoiaren kontra egindako protestetan hartu zuen parte Uxuek. Elkar besarkatuta, pozik baina haserre, amorruz baina bakean dauden ama alabak. Dula hilabete batzuk lehenengo sustua, erdi dardaran pasa dugu abuztua, ta orain atxedena asperen justua, zuk poza aurpegian ta nik disgustua, bai libre gara baina hau ez da justua. Ez da justua, ez da guk ere nahiago, legeak ematea erabat abaro, baina sententziarekin
nahiko lasainago, zu berriz amorruzta, saminean klaro, ta horregatik nago are arroago. Lurraren defentsan zen gure akzioa, borrokarako jaso dut bokazioa, ta orain isun honek ze okasioa, baina neri sortzen dit amorrazioa, horian beltz jartzen du absoluzioa. Ta ez da hori eskeni diguten apurra, gurie hiru xoxetan sarturik muturra, aukeratzea izan denez iruzurra, bietan hautatu dut aukera zurra, ezin biak babestuz alabat alurra. Jarraitu beharko da justizi arraskan, sinetxi beharko da azken arrakastan, sinesten dudan gixan guk daukagun kastan, bale hartu arnasa ta egidazu lastan, baina dagigun oiu ez da salgai bastan. Ez dago salgai bastan, baina zeharraio, epaile abokatu zenbat jende jaio, esan digute eman dirua eta aio, bereari berea aitortu behar zaio, neska irabazteko ez ginela jaio. Zuek bikotea zarete, 10 urte daramatzazue elkarrekin irtetzen, baina ez elkarrekin bizitzen. Nereak beragatik balitz, aspaldi emango luke pausu hori, baina ez da planteatzera ere ausartzen. Zuen lagunetakoren bat elkarrekin bizitzen dira joaten den bakoitzean, Maialenek beti komentario bere egiten du. Ze ondo bizigaren gu bakoitza geure etxean, ez da? Uste duzu garaia heldu dela Nerea. Hamar urtez piztua da gure labea, baina temperatura konstante suabea. Izatez baita hautsi ezin den parea, zu eta maite duzun intimidadea. Nere espazioa zaintzen dut egoki, intimitate hori dut nere beroki. Zuk aineder dauzkazu mat'elta bekoki, ez zaidazu hitz egin hain domestikoki. Baspertu zaizkidala tximeletak tripan,
Ta argi esan nahi dizut ez behin ta ez bitan, nire amak zioen pareja sarritan, ezautu behar dala esnatu berritan. Elkarrekin paseak guk goizak 11, gauak suarrak izan eta ala naita, zure izketa modua hain ederra baita, zure ama mesedez etzaidazu aipa. Komun publikoetan maiz diogu ekin, bestela hoteletan nahikoa etekin. Egunez ikusi baita gauetan ezin, dirudi nabilela vampiro batekin. Munduko ederren hau nere printzesa da, berotzen dit barrua berotzen izara, etxekotzen bazera katuen gisara, akaso kalabaza bihurtuko zara. Euskararen kontrako oldarraldian bete-betean gaude, baina zer da Euskararen kontrako oldarraldia deitzen diogun hori? Guk azken urteetan oldarraldi judiziala aipatu dugu, pixka bat esango nuke gainera termino hori kontseiluak ekarri duela plazara, eta zehazki esaten ari gara momentu honetan, azken bizpahiru urteetan indartu den joera bat, ez? Zer ari da gertatzen? Nolabait Euskararen normalizazio eta biziberritzerako hartzen diren zenbait neurri, gehienak enplegu publikoko lehiaketekin lotuak, hau da, lanpostu batzuetarako hizkuntz eskakizun zehatzak jartzeak nolabait judizializatu egin dira, ezta? Eta judizializatzerakoan gainera etorri diran epaiak, hau da, botere judizialak hartu du jarrera bat oso garbia. Eta izan da, orain arte egin diren hizkuntza politika hartu diren neurriak hoien kontra ari da. Eremu politikoan gertatu beharrean eztabaida batzuk eta eginbide batzuk botere judizialak hartu du toki hori. Eta horren efektua da gainera, esaten ari garenean orain arteko hizkuntz politikak ez direla aski gaur egungo momentuari eta bereziki etorkizunari erantzuteko, eta tresnak kamustuta dauzkagula, hizkuntz politika egiteko tresnak, hoiek ere, dauzkagun kamustutako hoiek ere, kentzen ari zaizkigu. Baina zuk zer nahi duzu, mediku ona ala euskalduna? Horixe da adibide zeretako bat, ez? Ukigarrienetako bat, ez? Halako dikotomietan erdibituta bizi gara askotan euskaldunok, ez? Eta gainera dikotomia, bikoiztasun faltsuak izaten dira, ez? Badago beste bat, ez? Akaso sutilagoa dena edo abstraktuagoa delako, gehiago kostatzen zaiguna desarmatzea, ez? Baina esate baterako lanerako eskubideak, ala hizkuntz eskubideak, ez? Kontrajarriak balia bezala, ez? Eta gainera horre egiten da trampa handi bat. Ze hizkuntz eskubideak murrizten dituzte administraziorik, kasurik onenean, ze Nafarroako zati handienean eta Ipar Euskal Herrian hortarako ere ez? Baina murrizten dira administrazioarekin izan dezakezun harreman horretara. Eta hori ere borrokatuta, bai? Baina eskubide batek, eskubide izateko, bizitzako eremu guztietan izan behar du gauzagarri.
Eta euskararen aurkako sententzia judizial bat datorrenean, zuk zer sentitzen duzu? Ba, sentitzen dut, kezka eta ardura handia, gainera, uste dut pixka bat dinamika horretan amiltzeko arriskuan gaudela, ezta? Bat gehiago, ez? Eta ohitu, eta oso ondo ulertu gabe gainera askotan horrek zer esan nahi duen, eta zer esan nahi du momentu honetan. Ba, epai horien ondorioz, gure enplegu publikora euskararen normalizazio eta biziberritzeari batetik, bai? Baina bestetik egunerokoan herritar askoren hizkuntz eskubidei erantzuteko gai ez diren langile publikoak ari direla sartzen. Drama. Nire inguruan dauzka Darama. Hondamendia eta drama. Hemengo haizeak ere Ama. Ilotzu saia darama. Kalean galdu antzean Sama. Irume eta ama. Bere sorbalda gainean Iragana. Genozidio baten zama. Mende luzez zapalduta Esana. Mende luzez iragana. Noizbait lortuko dugula Izana. behin eta berriz esana. Baina ez denez nahikoa Lana. indarrez esan izana. Gure herria askatzeko oraindik badugu lana. Amenaza. Mende baldekoentzat hemen Arraza. denok gara amenaza. Izan gure erlijio Terraza. edota gure arraza. Eraitsi dituzte jada Erraza. etxe parketa terraza. Dron bat airean botoi bat Kapaza. ta ez da hain da erraza. Baina nor da botoi hori Traza. hor sakatzeko kapaza. Ez aldu eduki behar Plaza. psikopata baten traza. Beaz bat borobilean Gaza. eta lehertu da plaza. Bomben azpian itoa utzi behar dute Gaza. Jaurlaritzak txat sustrai esmatu du gure zalantza guztiak argitzeko. Galdetuko diot, ea hitzetik hortzera noiz den. Noiz da hitzetik hortzera? Ez dakit. Ez dakila, ba noiz izango da, oain! Azken urte honetan pilpilean gairen bat egon baldin bada, inteligentzia artifiziala da. Txap GPT eta abar. Denaren erantzun omen daukate, denerako konponbidea, Estatu Batuarrek atera zuten lehenengo programa hori, Txinatarrek atzetik jarraika beste programa bat atera omen dute, eta herrialde bakoitzak inteligentzia artifizial horri bere impronta ematen ohi dio. Ez dakit enteratu zarete, baina Eusko Jaurlaritzarak ere zuen atzean gelditu nahi. Izugarrizko inbertsio egin du eta txap sustrai sortu du. Euskal impronta ematen dion inteligentzia artifiziala. Zuek frogatu behar duzue, nola dabilen, txap sustrai, nahi diozuena galdetu,
berak erantzun omen du. Kontu praktikoetan alzabiltza ongi, noizbait bisitatzeko hiri bat edo bi, baina kontraesanetan ez dut nahi erori, jende progreak nola egiten du hori. Jende progreak kargaz bete du maleta, arintzen joan arren aleka, aleka. Xabatetzazu egin Lisboara buelta, aspaldion tranbiak gaizki dabiltzeta. Eta euskal kulturak oin haundira amets, jendea takiletan azazkalak janez, reparaz jabirekin konformatu danez, urrena zeinek bete behar du San Mamés. Pello reparaz naizta aritu den abil, eta San Mamés bete eskuta ukabil. Leloa dugunetik San Mamés ala hil, kontuz Jon Maia zerbait makinatzen dabil. Gaztetxo aberatsak hor dabiltz borrokan, baloi bat isegika jendea borborkan, bidai luzeak baina zaledanak tropan, noiz arte iraungo du Atletikek Europan. Atletikek egingo du bide itzela, ta kopa jasoko du nolatan bestela. Ikusten dut marmarka hortxe zabiltzela, jada antzeman dizut Giputxa zarela. Eta euskararen bizi berritzeak badu indargunerik? Badauka eta haundia, esan nahi dut. Eta uste dut hori oso presente euki behar dugula. Hau da, eta maiztutako esaera bat da, ez? Baina Koldo Mitxelenarenari eutsiko diot, ez? Euskararen misterioa ez da bere jatorria baizik eta honaino nola iritsi garen, ez da? Komunitate baten bulkadaz eta ekimenez etorri gara, eta ekarri dugu Euskara 21. mendeko lehen laurdene honetaraino, ez da. Uste dut indargune garrantzitsuenetakoa hor daukagula, komunitate honen bizi bulkadan, eta egoera guzti honetan bertsozale elkarteak eta bertsolaritzak ze ekarpen egin dezake. Bueno, nik uste dut ekarpen funtsezkoa egiten dula bai bertsozale elkarteak eta bertsolaritzak. Uste dut bereziki garrantzitsua dela gazteekin egiten den transmisiotik, esango nuke gainera oso ondo egokituz, ez? Nolabait gazteen premia eta begirada berrietara, eta nolabait mendeetako mundu hori eguneratzen eta hizkuntza praktikari, euskarari zentzua ematen. Miren, 20 urteko mutil bat zaitugu. Lagunekin, oporretara joan zara, arriskuko kirolak probatzea da urtengo udako zuen erronka eta bazoazte. Atzo eski akuatikoa, herenegun eskalada eta gaur parapentea.
igo zaituztete Ailozeko urtegi gaineko mendira, eta han daude begiraleak zain. Antolatzen eta elkar aurkezten hasi zaretenean, honintza da, zurekin parapentean jaitsiko den begiralea. Eta elkar agurtzerakoan bere ala ohartu zarete biok ala biok elkar ezagutzen duzuela. Eta esan dizu honintzak, joño, miren, aspaldiko, ze, beldurtuta? Miren, umetan bezala txulitoarena, gogorrarena eta ausartarena egiten ari zara. Baina gaur honintzak agintzen du. Institutoan ibiltzen zinen, beti konplejurik gabe, zuri eskerrakune batzutan, enintzen izan erabe, komunerantza botate haitxi, ta hainbeste gauza grabe, tara 15 urte eta gero, nire eskuetan zaude. Nire eskuetan zaude. Nera betan oilarra nintzen, ta zu berriz oilaloka, orain hementxe eta ekarri, motxila eta bisoka, ze hemen goitik aintzira horrek, dirudio jasko zopa, eta nahiago nuke gaurkoan, neroni bakarrik bota. Neroni bakarrik bota. Kaixo esan dut eta segidan, esan ezake adio, zure gorputzak segurtasunik, gaur ez daukazula dio, ta ala ere txulito zatoz, berriro ere zerio, zakil luzeak hemen ez dizu, ezertarako balio. Ezertarako balio. Zakil luzea badaukadala, zu nondik dakizu ara, nere txanda iristen ari da, ta urruti daukat ikara, ez konfunditu bizangoena, honintza ez da dardara, tricepsen eta iskiotibialen, beroketarik eta da. Beroketarik eta da. Ez dakit nola zure bihotza, taupada baten pausatu, hitz egiten didazu ainazkar, nervioso eta altu, alata ere aurrerantz goaz, ezin baikara paratu, nien naiz inoizutaz fidatu, baina zunitaz fidatu. Baina zunitaz fidatu. Jauzi egin du eta bagoaz, aia mairean gaudela, gorputzetik egan atera zait, gizonkeria ustela, aize bertigo eneze beldur, ta ze eriotz krudela, aintzan erita umei esan, asko maite nituela. Asko maite nituela.
Itzali eta piztu bertsosaio elektronikoa estreinatu du Lankuk. Manex Pagola, Aner Peritz eta Libe Goenaga dira proiektuaren sortzaileak. Bertsosaio musikatua da Itzali eta piztu. Reggaetoia, rigia, baladak, kumbia edo popa bertxotara bihurtu dituzte. Itzali eta piztu emanaldi berriari buruzko informazio guztia lanku.eus atarian duzue. Zue biok gurasoak zarete. Etxe guztietan momentu kritiko bat egoten da. Etxeko aurrak esaten duenean, aita ama, txakur txiki ba nahi dut. Zu Maialen oso argi zeneukan zuen etxean txakurrik ez zela sartuko. Baina duela aste pare bat, Xabati bihotza bigundu, eta zuri ezer esan gabe, pintxo karri zuen etxera. Bi aste hauetan, ez dago izkinarik etxean txisik egin ez duenik, ez da mueblerik apurtu ez duenik. Alaba, lokartu da, zukaldeko mailan zaudete biok eserita, pintxo ezkinan isilik. Pintxo polita dela, zukala diozu, etxe ontako kide orain gara nortzu, horko kaka asto, horko txixapotzu, zuk ekarri zenuen, zuk esplikaiozu, zuk ekarri zenuen, zuk esplikaiozu. Lehen ere ez ginen bizi glamurrean, ta ez ipini beti begiak lurrean. Naizta atentzioa daukan ez urrean, ez berataz hitz egin pintxoren aurrean, ez berataz hitz egin pintxoren aurrean. Gure harremanean aje bat dakargu, ta orain zakurrekin txoratu garagu. Polita dela pintxo, Xabat ze ganadu, begi bat iste aldu jolastu nahi badu. Begi bat isten aldu jolastu nahi badu. Hori egingo balu, pentsatu ze luxu, jolastu ez baina eman, diezazuke musu. Horren txakur polita, lagunkoia zutxu, bidalizazuzuk zeuk barrurik baduzu. Bidalizazuzuk zeuk barrurik baduzu. Politez dut ikusten, eskaxetan mehar, ta zaunka egiten du ulu eta negar. Alabaren pardela, justu eraztear, ta orain txakurraren kaka jaso behar. Ta orain txakurraren kaka jaso behar. Sarri bizitzak berak, dakar metafora, naiz berdina pentsatu, dudan ahoz gora. Pintxo baldin badoa etxetit kanpora, bueltatu beharko dugu pintxo poteora. Bueltatu beharko dugu pintxo poteora.
Gure galderia da Maiderra Erregintzat. Galderia zatiko zelaz izan bertzotako mundu hontan. Bertzotan hasi nintzen eskolan, hezkuntza arautuko klasetan, eta gero bertzo eskolara animau nintzen, hori klase horri bukatu zianean, eta hoxe, zuen bertzo eskola berdinean hasi nintzen bertzotan. Zuk nerea aspaldi bikote bat zeneukan, 10 urte egin zenituen berarekin, baina ez zineten elkar bizitzera joan inoiz. Horrekin nekatuta aurreko bikote utzi, eta handi gutxira sustrairekin hasi zinen. Sustraik jarraian esan zizun. Elkarrekin bizitzen jarriko gara? Urtebete daramazu elkarrekin bizitzen. 10 urte iruditu zaizkizu. Maialen nire musa, nire erregina, baina oztasun horrek bere eragina, ta orain honen etxera bisita egina, zikin da sukaldea, zikin zartagina, jaso ezazu lurretik arropa zikina, jaso ezazu lurretik arropa zikina. Zurekin egoten naiz tabernan karrikan, lagun artean edo mendian korrikan, arropa jasoko dut behin eta birrikan, zurekiko bainago pasio zirrikan, ezagutu baitzaitut esnatu berritan, ezagutu baitzaitut esnatu berritan. Eta ez naiz esnatzen zehazki kantari, hortxe egoten gara gu bi zombi handi, ahoko usain txarra eta kiratxa ari, naiz eta garai baten egon beti adi, ez diot kasu egingo berriro amari, ez diot kasu egingo berriro amari. Bageratuta gaude zure amarekin, izan da gurearen 3. erpin. Naiz eta musu eman da alientoarekin, zuk pentsatu hau nazka hau iguna enfin. Behintzat zara bizi vampiro batekin, behintzat zara bizi vampiro batekin. Idurrezu, bertsozalea zara eta zehar eman duzu bertsolaritzarekin. Gure etxean, bereziki aita zana oso bertsozalea zen. Eta gainera, ni umean nintzela, gure Amona Maria ere, gure etxean bizi zen, ura ere oso bertsozalea, eta garaibateko bertso jarri asko zekizkiena. Orduan, asko kantatzen zizkian, Juana Bixenta Olaberenak. Eta gero nire oroitzapena da, umetan zenbat bertso saio jan nituen. Anekdotari bat dago, nire lehen propina nonbait, zera peseta bat eman ziala Lazkao Txikik Ordiziko euskal jai baten.
etxean bazegoen zaletasun hori, pixka bat saturatu ere egin gintuzten momentu baten, baina nolabait ez nire adinkidea, pixka bat zartxeagoak ziren, pertsolari gazteak plazara atera zirenean, hor hasi zen berriro ere arreta, beste identifikazio mota bat, beste hurbiltze mota bat, ari naiz Jon Sarasua, Zarantzazu Loidiz, Xabier Euskitze beraz, behintzat hurbiltasun bat ekartzen zigun jendeaz, Bertso plaza desberdinak eta bertsolari desberdinak ezagutu dituzu, eta orain nola ikusten duzu bertsolaritza? Orain asko ikusten dut alabaren begietatik, ezta? Alabaren bizipenak asko lotzen hau, gaur egungo bertsogintzara, gaur egungo plazetara, eta asko estimatzen ditut gaur egungo bertsolari gazteak, ezta? Eta nolako bertso saioak gustatzen zaizkizu? Txisparen bat sortarazten didatenak, nolabait, momenturen batean, nik ordura arte pentsatu ez nuen zerbait ekartzen didatena, baina asko eta bereziki estimatzen dudana da, beste kultura adierazpen guztietan bezala, ordura arte ez neukan begirada bat, pentsamentu bat ekartzen didan hori. Itetik hortzerako gonbidatu guztiek galdetzen diegu zein den euren bertsoaldi kutxuna, zurea zein da? Justu alabarekin lotuko dut eta aipatuko dut, azken urteetan zirrara berezia sortu zidan bertso saio bat, Gotainen, hainbat bertsolari ziren, baina bereziki azpimarratuko nuke, Nerea Ibarzabal eta Oiana Iguaran aritu ziren, eta haien bakarkakoak esango nuke. Eta niretzako zirrara berezi bat sortu zen, alaba ondoan neukalako, orduantxe 12-13 urte zeuzkan alabak, eta lehen aldiz ukigarria egin zitzaidalako beregan bertsoak, bi bertsoaldi horietan, bai Nerea Ibarzabalek egindakoan eta bai Oiana Iguaranak egindako hortan bere emozioa, bere unkidura, nola gorputzeraino sartzen zitzaion oholtzatik zetorkion ura, Gaurkoan Oiana Iguaranenak entzungo ditugu, Idurraiz Isabel, eskerrik asko eta laster arte. Eskerrik asko zuei ere. Medikuaren konsultatik irten berri zara. Telefonoa sakelatik atera duzu. Ekografia bat neukan, itzordutzat enkarguan, ta emaginak hartu nau, ekografo bat karguan, begia mugatzen zuen, pantailaren esparruan, pantailaren esparruan, tani galdezka marruan. Ez daukat taupadarik, ta erori naiz amarruan, eta ez da kapaz izan jartzeko nire larruan, ta ez dakit pertsonarik baden bataren barruan, baden bataren barruan jartzeko nere larruan. Agurta eskerrik asko galdako lastana, munduan beste inoren pareko ez dana. Masailak gorrituta gentozen zugana,
oin bakoitza beraren etxera doana, luzea izan dadin gure harremana.